Arratsaldeon eta eskerrik asko nabiltzeagatik. Lehenik eta behin esan, orain botatzera goazen hitzak duela aste batzuk asanbladan eginda eta bertako bizilagunekin sortutako testutik abiatzen direla, beraz euskeratuta eta gure ahotsetan, baina beraien hitzak direla. Kotxeraseko eskolatik gatoz. Berritzagunea izandako eta abandonatuta utzi zuten espazio horretatik. Duela ia urtebetetik hainbat bizilagunen aterpe izan da, eta gaur-gaurkoz 20 pertsona baina gehiago bizi gara. Azken asteetan presentzia poliziala areagotzen joan da, eta orain jada egunero etortzen dira. Argiak entzen digute, ez digute lorik egiten uzten. Gauero etorri dena kanpora atera eta identifikatu egiten gaituzte. Inongo arrazori gabe ere. Astearte gauetik hona, 24 ordutan 4 aldiz etorri dira. Gaur poliziaren jazarpena salatu nahi dugu. Europara lanera etorri gara, bizi hobeago baten bila. Demokrazia, askatasuna, humanitatea eta horrelako hitzekin saltzen digute Europa. Elkartasunez hartuko gaituztela saltzen digute, baina eguneroko errealitateak ez dauka guzti horrekin zerikusirik. Ustez, bizitza hobeago bat saltzen den bitartean, miseriara kondenatzen gaituzte. Ez digute ezerra eskaini, eta lortu dugun espazio bakarretik kanporatu nahi gaituzte. Argiri gabe gaude, uri gabe, baldintza txarretan eta paperi gabe mantentzen gaituzte. Hau ez da palazio bat. Norra gongo litzateke hemen baldintza horretan beste aukerarik izango balu, ez da gure betirako ametsa. Baina baldintza minimo batzuk lortzen hasteko espazio bat da, eta momentu honetan ez daukagu beste alternatibarik. Beraz, gu ez gara gure etxetik joango. Nora joango gara bestela? Ez digute inongo soluziorik eman eta gure soluzio bakarra bertan geratzea da. Salatu nahiko genuke aste honetan ematen hasi diren desalojo prozesua. Ez dute inongo momentuan prozesu judizialen berririk eman. Zuzenean polizia izan dira, bai ertzaintza, baita herriko udaltzaingoa ere, ahoz alde egiteko eskatu dutenak. Eta desalojoa egun batzuetan burutuko dela adierazi dutenak. Hori beraien legeetan ere, erabat ilegala baita. Honekin batera salatu nahiko genuke ekintza horien atzean daukaten arrazismoa. Jakin badakigulako ez luketela berdin jokatuko jende arrazalitzatu ez balitz. Eta ari berdinetik jasaten ari diren jazarpen poliziala ere. Azken asteetan, sare sozialetan eta hainbat partidu politikoen sareetan, segurtasunaren izenean, diskurtso arrazista eta fascistak zabaltzen aritu dira. Baina noren seguritatea asolatzaile? Etxe gabe utzi nahi dituztenen seguritateaz? Segurtasuna nahi dugu, bai. Inoiz nahiago kalean lo egingo ez duenaren segurtasuna. Kapitalismoan eta instituzioen utzikeriaren aurrean argi geratu da beste behin okupazioa eta autogestioa direla baldintza minimo batzuk eskuratzeko tresna erreal bakarra. Etxe bizitzerako sarbidea merkatuak erregulatzen duen bitartean. Horregatik, argi daukagu alternatiba errealik gabe ez goaz inora. Gainera, desalojo aginduaren berria apirilaren 15an jaso dugu. Estatuko PSOeko gobernuak migratoientzako ezoiko erregularizazioa iragarri duen egun berean. Lasarteko PSOeko udalak Eusko Jaurlaritzaren onespenarekin hartutako erabaki hau gogo sedatu nahi dugu. Izan ere, kalerak erregularizazio prozesuak are gehiago oztopatzen ditu. Hauek oraindik eta gehiago luzatu eta asko konplikatu. Etxerik gabe erregularizatzeko prozesua oztopatzen da. Hori horrela, argi geratzea nahi dugu, bai Lasarteko udalak, bai Eusko Jaurlaritzak, Maderasen bizi diren pertsonen erregularizatzeko eskubideak urratzen dituena. Kotxeraseko eskolatik gatoz bai.
hori eta Lasarte lotzen diren tokitik. Ezin dugu ahaztu gure herriak historikoki izan duen tradizio antifasista eta erresistentea. Gogoan dugu 20. mende hasieran hori auzoa Errusia txiki gisa izendatu zela. Gogoan dugu diktadura garaiko erresistentzia antifrankista. Gogoan langile auzoak eraiki zirenekoa. Gogoan tentsioak eta borroka konpartituak. Adibidez aurten 50 urte betetzen dituen Mitxelingo 100 eguneko greba. Segurtasunaz ari badira, nondik gatozen sekula ahaztuko duzugunaren segurtasunaz ari gaitezen du. Antifasistak lehen, orain eta beti. Hortik gatoz eta ez dugu inora joateko asmorik.